Gaztean euskalazko musika jartzen ari dira? Zure irratia, Gaztea. Luzetxo, baina zeingo diogu ba. Orain agintzeko? Beralde berantza bultza zepaietzan gantzak balantzerrin katzak ezin gorantza pultza zantza. Itxietea! Nola da posible Gaztea bezalako euskal irrati batek euskalazko musika jartzea, ze mundutan bizi gara? Euskal Herrian! Nunkeratu dira Rihanna, Miley Cyrus eta Biffy Clyro. Gatiburen azkena hemen da. Piloa kostatu zain lortzea. Eta erdal musika zer? Noizean behin abestiren bat jartzen dute? Ez da nahikoa, 30 bi! Entzun duzuko bantaldearen azkena. Euskal irratian erdal musika nahi duzu? Noski eta laster iritsiko da. Aur bat erotu eginda gure musika aukeraketagatik eta ez dugu salaketarik nahi. Beraz, hemendik aurrera DJ 3000 jarriko ditu abestiak. Hau edozein artista euskaldun baino bea da. Ganak enduko digula. Gainera besti gehienak erdarazkoak izango dira eta euskal artistenak ere erdarazkoak behar dute. Irrati publikoa da.